Euskaraz bizitzeko egonaldiak Arantza eta Behintzalabaiengo herrietako aterpetxetan garatzen dira. Bi herriak euskalduna dira, euskaraz bizi gara, eta hain zuzen hori transmititu nahi diegu hona etortzen diren ikastaldei. Euskaraz bizitzea badela Nafarroan. Kontu jakina da hizkuntza bat ikasteko, hizkuntza horretan bizi direnekin mintzatzea dela erarik eraginkorrenetako bat, nahita ez erabili behar dugulako. Herritarrekin, hezitzaileekin, aterpetxeko langileekin, ikaslei aukera eskaini nahi zaie euskaraz mintzatzeko, haren erabilerak dituen oztopoak gainditzeko eta oro bat bere buruarengan konfiantza eta segurtasuna lortuz, hitzezko jariotasuna indartzeko. Egitaraua bi ardatz nagusitan antolatzen da, goizeko saioetan hizkuntzan trebatzeko saioak egiten dira, kontrabandisten dinamika izenekoa, eta bertan talde txikitan eta hezitzaileen laguntzakin hizkuntzan trebatzen dira edo praktikatzen dute. Eta arratsaldeko saioetan gehien bat izaten da inguruko bizilagunekin harremanak edo jarduerak egin, talo tailerra edo baserriko bisita edo naturan eta kobazulo txiki baten bisita ere bai, azkenean hizkuntzaren bizipena ere bai zuzenean izateko. Bestalde batetik, Hezkuntza Departamentuari iruditzen zaio eremu mistoko eta erdalduneko ikasleentzat mesedegarria dela, eskolatik kanpoko harremanak euskaraz izateko aukera eskasagoa dutelako. Nafarroako herritar euskaldunen kultura gertutik ezagutzeko parada ere ematen die, bertako bizimodua, kondairak, istorioak eta beraz bizikidetza sustatzeko.